zaindu itzazu. Indarrean zeuden neurri mugatzaileak indarrik gabe utziko ditu. Dena den, ostegunetik aurrera, oinarrizko prebentzio neurri batzuk indarrean jarraituko dute. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ere COVID-19arekin lotutako neurri murriztaile gehienak bertan behera geratuko dira ostegunetik aurrera. Maskararen erabilera arauak bere horretan mantenduko dira eta espazio itxietan eta 5.000 ikusle baino gehiagoko lekuetan 180ko edukiera mantenduko da. Osasun larrialdi egoera amaitutzat emango du beraz labiak. Gabon guztioi eta ongi etorri gakoak saiora ostegunetik aurrera Hego Euskal Herriko bi erkidegoetan antzekoagoa izango da beraz COVID-19 aurre egiteko neurri sorta hori. Hori bai, badago neurri bat atentzio eman diguna gaur Jaurlaritzak iragarri dituenen artean izan ere osasun sailak publiko egindako arauak dioenez, kirol ekitaldietan edo kultur ekitaldietan barrualdean zein kanpoaldean ura bakarrik edan ahal izango da. Alegia, arauak jatea debekatzen du eta baita edatea ere, baldin eta espaldin bada ura edatea. Beraz, hemendik aurrera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan kontzertu batera edo kirol ekitaldiren batera sartu aurretik hartu beharko da azken zuritoa edo azken Coca-Cola. Kaixo, Gabon eta ongi etorri gakoak saiora. Berehala helduko diogu labiaren bilera horrek eman duenari eta ostegunetik aurrera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean egongo diren neurri horiei, baina aldez aurretik Ipar Euskal Herriari begira ekingo diogu gaurko saio honi. Izan ere, Baionako diozesian 13 apaizek sexu erasoak egin dituztela adierazi du Mark Allet, Baionako gotzainak. Elizaren abusuei buruzko batzorde independentearen arabera gutxienez 2009 eta 3200 abusatzaile artean daude Eliza Frantziarrean. 330.000 adin txikikok sexu abusuak pairatu dituzte. Gainera bertan 1900 eta 50 azkeroztik. Horietatik 216.000 apaizen edo jerarkiako beste kideren baten biktima izan dira. Eta gai honi eta beste batzuei buruz hitz egiteko gurekin dugu, pantailaren bestaldean Baionatik, Maite Ubiria. Arratsaldeon, Maite. Arratsaldeon denori. Arratsaldeon edo Gabon, agian hobe dagoeneko ordu hauetan. Aipatzen nuen datua 330.000 adin txikiko, 1950 azkeroztik eta Baionan bakarrik, Baionako diozesian bakarrik, 13 erasotzaile. Datuak beldurgarriak dira. Bai, lehen izan behar da, hau dala, orain arte pederastiari buruz egin den txostenik handiena, gutxienez Elizari dagokiona. Badira pare bat urte hasi izan ikerketa sakon horretan, 6.500 lekukotasun bildu dituzte, hau da, nolabait kanpo lan edo ikerketa zabala egin dute. Eta benetan emaitzak ikaragarriak dire. Orain arte egiten ziren estimazioak, aipatzen ziren 10.000 kasu inguru egon zitezkela, baina gaur jakinarazi den txosten horrek erakusten duna, batzorde independente batek egindako txosten horrek erakusten duna da, arazo asko zabalduagoa zegoela, sakanagoa zela, eta batez ere nik nabarmenduko nuke txosten horra aipatzen dela Elizak zer nolako jarrera eskasa agertu duen ikerketa horren aurrean. Hau da, berez ez dituztela neurri eraginkorrak hartu, ez biktimak entzuteko, ez da arazoari erantzun bat emateko, ez? Eta hori da, finean txostenak mahai gainean jartzen dula, beharrezkoa izaten dela erantzun integral bat ematea pederasteren arazoari, are gehiago kontutan izanik, ez dagoela hitz egiten ari, iraganeko auzi bati buruz kontutan izanik Elizak ez duela inolako urratsik eman, hemendik aurrera egin beharko du
beste jarrera batzuk plantan eman. Baionako gotzainak berehala hartu du hitza saltzeko nolabait txosten horrek sortzen zion ezin egona, eta lehenengo datu horiek eman ditu, zuk aipatuzun bezala, nolabait Baionako diozesian ere bai egon direla arazo horiek, baina jakin behar da 13 zertan apaiz horien inguruan gehienetan hilda daudela edo erretiroan, eta bakarrikan kasu bat auzibidean dago, nun erretiratua dagoen apaiza baten kontrako salaketa auzitegian dagoen biktima batek ezarri zulako prozedura hori martxan. Epatu dugu erakunde independente bat izan dela beraz, eta ez Elizarekin zerikusia duen erakunde bat, edo Elizarekin zerikusia duen nolabaiteko erakunde bat izan dugu? Bueno, esan behar da, nolabaiteko erakunde misto bat izan da, batzorde bat nun nahi bazu ezagutza domenio ezberdinetatik heldutako adituak elkartu dira, harremanetan egon dire Elizarekin, jakin behar da, Elizak aurreikusten zula batzorde horrek ekartzezaken emaitza, eta gauzak horrela iragan martxoan dagoeneko Frantziko gotzainen bilkura bat egon zen, nun nik esango nuke nolabaiteko lanketa bat egon zen, prestatzeko zenolako erantzuna eman bertzan batzorderoen aurrean. Hasiera batean Frantziko Elizak bilkura hortan esan zuen presegola lan egiteko batzorde horrekin, eta hartu zituen hainbat neurri, baina gaur batzorde berak jakitera eman duen txosten hortan nolabait kritikatu egin du, etzela behartzen tokian kokatu nolabait gotzainen biltzar hori ez. Adibidez, biltzarra hortan aipatu zen akonpainamendu bat egin barzula Elizak, bai biktimari eta baita erasotzailei, nolabaiteko erdibidean kokaturik, eta hortaz gain proposamen bezala aipatzen zuen funtsa bat sortu inbartzala nolabaiteko diru laguntzak edo emateko neurri batean pertsona horiei, eta gaur txostena aurkeztu dutenean nolabait nabarmendu dute erreparaziotik oso urrun geratu dela oraindik ere Frantziko Eliza. Orduan, nahiz eta agerraldi hori egin Baionako gotzainak kasu honetan, eta argi dago aurrera begira beste lanketa sakonagoa egin beharko dula Frantziko Elizak, zeren arazoaren eta delituaren irismena oso aldia izan zen, zauriak oso irekia daude, eta hainbatetan aipatu den bezala, bilatu behar da modua justizia egiteko biktima horiek, kontutan izanik askotan preskripzioaren gakoa hor dagola, eta nolabait delitu horiek geratzen direla finean itzalean. Orduan, bilatu inbarko dire beste modu batzuk benetako justizia eta reparazioa eta egia emateko biktima guzi horiei. Gaiz aldatuko dugu jarraian, eta gaurko albisteetako bat bintzat badenari helduko diogu. Labiak Bizkaia, Araba eta Gipuzkoari eragiten dieten osasun neurriak bertan bera utzi dituela, denak ez, gehiena bai, Nafarroaren bide bertsutik joko dute, ostegunetik aurrera, hegoaldeko gainontzeko 3 lurraldeek ere. Baina Ipar Euskal Herrian zein da egoera, ze erabat bestelako dinamika batean sartuta dago Ipar Euskal Herria kasu honetan? Bai, dinamika ezberdina da, nik esango nuke lehen aldikotz segurazki 3 administrazio eremutan xifrek tankera berdinekoak badira, zentzortan ere bai nolabait alerta maila horren azpitik onkatu da azken asteaz geroztik Ipar Euskal Herria ere. Badirela, oraindik ere bai, neurri batzuk indarrean daudela, esain zorratzak, baina batez ere badagona da Frantziko gobernuak nolabait txertaketa prozesua bultzatzeko indarrean eman zuen osasun agiria, osasun pasaportea. Oraindik ere bai indarrean dago, eta nik esango nuke tresna horrek asko baldintzatzen dula egunerokotasuna. Erabili behar da edo erakutsi behar da osasun agiri hori edozein toki itxian sartzeko, nun ekimen publikoak egiten diren, eta adibidez bai eskolaren jarduretan ere bai, bereziki kanpoko jarduretan sekulako eragina izaten ari da. Goratzearren osasun ziurtagiri hori lortzen da txertaketa osaturik duzularik edo
PCR negatibo bat aurkezten duzunean. Orduan, bai zinen bara joteko, antzerkira joteko, mediatika batera joateko, erietxe batean sartzeko zer esanik ez, beharrezkoa da hori erakustea, baita ostalaritzako zerbitzu batetaz gozatzeko, berdin barruan zein terrazan. Orduan, horrek oraindik ere bai, neurri nahiko zorrotza edo nahiko murriztatzailea bada, eta gainera Frantziko gobernuak ez daka momenturik inolako asmorik bertan bera uzteko neurri hori. Are gehiago, azaroan bukatu beharko luke, edo azaroan bukatzen da tresna hori erabiltzeko Frantziko legebiltzarrak emandako baimena edo onespena, eta gobernuak dagoeneko bere asmoa agertu du mantentzeko data hortatik landa baitare tresna hori, eta are gehiago kontutan izanik hemendikan hilabete batzutara sartuko garela hauteskunde egoera batean, Frantziako presidenterako hauteskundeak direlako apirilean eta maiatzean legebiltzarreko bozak, bere asmoa da helduden uda bitartean gutxinez tresna hori alboan izatea, edo kajoian izatea, edo zen momentuan erabili behar badu, erabili izateko, naiz eta legebiltzarran funtziotan. Orduan ematen du, oraindik ere bai, dinamika nahiko diferentea jarraituko dugula Ipar Euskal Herrian. Egarria da, osasun ziurtagiriaren kontu hori, Euskal Herrian bat ere ez delako behar izan, ez dagoelako mai gainean ere hori eskatzeko aukera ere, eta aldiz, Ipar Euskal Herrian aspaldi xamarretik dago, eta gainera jarraitu egingo du aldaketan dirik ezean. Behintzat, eta Ipar Euskal Herrian jarraituz, gaizera bat aldatuta, gezurra badirudi ere 10 urte igaro dira dagoeneko, aieteko bake konferentzia egin zenetik, urteak aurrera joan ala, geroz eta errazago ulertzen dut, nola adin batetik gorakoek dio zuen, geroz eta azkarrago pasatzen dela denbora, 10 urte dagoeneko, eta urte horren arira, jardunaldi batzuk antolatu dituzte, Donostian zentratuko dira ekitaldi gehienak, baina Baionan ere urriaren 16an egingo da ekitaldi bat. Hori da, bai finean seminario horren kokapen nagusia aieten bertan Donostiako jauregian kokatuko da, normala denez, urriaren 14 eta 15ean bertan izanen dire jardunaldiak, baina urriaren 16an Baionan ere bai egingo dute egun erdiko jardunaldi bat. Jakin behar da, Baionan sinatu zala, ez 2011an aieteko adierazpena sinatu zen, Ipar Euskal Herriko iragileak barne han egon ziren baitare, baina 2014an Baionan onartu zen nolabait aieteko adierazpenan sakontzeko edo urrutira eramateko beste adierazpen bat, Baionako adierazpena izen hartu zuna, eta bertoko eragilek ezaguna denez oso aktiboak izan dira geroztik, nolabait konponbide prozesua aurrera eramateko. Gauzak horrela, bai Bakebideak eta bai Foro Sozialak gaur agertu duten jardunaldi horietan egongo dire Ipar Euskal Herriko eragileak aieten egon zirenak, eta horrekin batera geroztik konponbide prozesuan jarrera aktiboak izan dire beste eragile batzuk ere bai, eta zentzu hortan nolabait ideologia politiko guziak egongo dire ordezkatutak, nolabait aieteko irakaspenak aztertzeko antolaturiko mahai inguru horretan. Horretaz gain egongo dire beste eztabaida batzuk, nolabait finkatzeko betetzeke dauden helburuak, eta baita ere aipatzeko gizarte bezala zenolako papera jokartu behar da 10 urte horiek igarota. Finean nik esango nuke Ipar Euskal Herriak konponbide prozesuan izan duen jarrera bereziagatik eta bereziki aktibo horrengatik, horiek bezalako jardunaldiek arreta berezia sortzen dutela gurengan, ez? Gaur ere bai aipatu dute, nolabait aieteko ekinbide hortatikan lorturiko lorpenen artean, alde batetik eta den desarmatzea, eta bestetik baitare eta den desagerpena, eta ekimen guzi horiek nolabait Ipar Euskal Herrian gertatu ziren, edo Ipar Euskal Herriko gizarte zibilaren laguntzarekin edo bultzadarekin aurrera eraman ziren, eta hortaz aparte noski nabarmendu dute oraindik ere bai egiteke dauden urratsak alde batetik bukatu zoiko edo salbuespen legedi guziekin, presoen aferari irtenbide bat ematea, baita islarien gakoari ere, eta handikan aurrean nolabait bizikidetza eraikitzea beti ere nolabaiteko memoria integral bat bermatu. Eta iraganari buruz ari garrelaen justu, gaur zabaldu den berria da, Estatu Espainiarrak gutun bombak bidali zituela HB-ko kideen kontra 1989an.
ABC egunkariak zabaldu du esklusiba, PSOEko Antonia Asunción, Espainiako barne ministro ohiak, CSID, Espainiako inteligentzia zerbitzuko egoitzan 94an egindako bilkura batean egin zuen antza denez, aitorpen hori sorpresa ere ez da agian, baina deigarria da nola horrenbeste urteren ondoren ere oraindik inpunitateak jarraitzen duen halako kasuetan. Dute inolako erantzunik izan auzitegien aldetik, ez? Bueno, kasu hortan, Manglanoren memorietan aipatzen da nolabaiteko elkarrizketa bat, nun ematen den aitortza hori, ez? Nun aipatzen den berez gobernuak edo antolatu zitula erasoiek. Gogoratu inbar da, eraso larriena izan zala Jose Antonio Cardosa postariaren bizitza kostatuzuna edo heriotza ekarrizuna, baina etzen izan kasu bakarra, zeren garai berdinean egon ziren beste saiakera batzuk, hau da, bomba gutunak jadaltzen saiatu ziren, besteak beste Inigo Irun abokatuari, eta baita ere Azpeitiko hainbat ezker abertzaleko militanteri, ez. Kasu honetan aipatzen da, zuk esaten duzun bezala, Asunciónen hitz horiek, ez, nun Corcueraren garaian, Corcuera barne ministro zelarik egindako gerra zikinaren ekimen horiek, baina jakin behar da, aldez aurretikan ere bai, bere garaian Roldanek ere bai, horren inguruan informazioak eman zituen, gertatzen da, Roldan garaian zegoen sartuta daneko nahiko arazoetan, eta berak izandako hitzek ez zuten inolako eraginik izan, baina ez bada harrigarria ere, nabarmendu behar da, denbora tarte luzea pasatu dela bi adierazpen horien inguruan, eta tartean ez dela inolako erantzunik izan, hau da, jakin gainean baziren bai CSIDekoek, baita barne ministeritzako goi mailako arduradunek ze gertatzen zen eta zer egin zen, baina ez da inondik inora inolako urratsa eman horren gainean argipen bat emateko, are gutxiago auzitegietan jartzeko ekimen horiek, ez? Eta gogoratuko nuke, kasu honetan, horretako postariaren heriotza, zeren eraso horren jasotzaile bazen ezker abertzaleko militante bat, Ildefonso Salazar, eta jakin behar da, kasu hortan, horren atzean zertzegon, dauzen persona bat bost aldiz atxilot egon zala, eta olako atxiloketa baten ondoren nolabait tortura salaketa bat ezarri zuen, eta tortura salaketa hori bazijoan Galindo generalaren inguruko mando baten kontra, ez, noski. Pertsona hori inoiz ez zuten zigortu, eta promozionatu zuten, ez. Eta beste elementu bat nabarmentzeko bada, garai hartan zenolako gezurrean oinarrituriko egi ofiziala eraiki zuten. Eta ez soilik Espainiko gobernuak edo Espainiko barne ministeritzak, zeren garai hartan Ajurianeako ituna indarrean zegoen, eta Ajurianeako itunaren partaide ziren EAJ, Euskal Alkartasuna, Euskadiko Eskerrak, Alderdi Sozialista berak, hau da, nolabait alderdi guzti horiek babestu zuten, edo ez zuten deus esan, eraso horren inguruan, edo heriotza lazgarri horren inguruan antolatu zen bersio gezurti horren gainean. Hau da, egon zen erabilpen politiko bat, interesatzen zalako etari leporatzea balizko erantzunkizuna eraso horren inguruan, nahiz eta lehenengo momentutik baziren elementu guztiak mai gainean zalantzan jartzeko hipotesi hori, kontutan izanik zein zen gutunaren jasotzaile, eta kontutan izanik esaten duan bezala, egon zirela baitare beste eraso batzuk, gutun bombaren bitez eta beste modus operandi batzuk erabilita, eta hala eta guztiz ere, etaren kontrako borrokaren izenean gezur ofizial bat babestu nintzen. Ederki Maite Ubiria, eskerrik asko, gaurkoan gurekin izateagatik eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian argindarraren gaiari heldu behar diogu.
Izan ere, inoizko prezio altuena izango du berriro ere bihar argindarrak Hego Euskal Herrian kasu honetan 228 euro baino gehiago orduko kilobatioko bataz besteko prezioan. Duela urtebeteko prezioarekin alderatuta 282 egin du gora. Eta gaiari buruz hitz egiteko gurekin dugu Julen Bollain, ekonomilaria. Arratsaldeon, Julen. Arratsaldeon, bai. Argindarraren prezioa Estatu Espainiarrean ulertzen saiatzeko subastak egiten dira. Baina nola funtzionatzen dute subasta horiek eta zergatik argindar produkzio garestieneko ordaintzen zaie edozein produkziogatik enpresa horiei? Bueno, azaltzeko funtzionamendua nahiko erresa da. Azken finean imaginatu 3 pertsona doia zela boligrafo bat erostera, ez? Eta batek erosten dago euro bateko boligrafua, beste batek erosten dago 2 eurokoa eta beste batek 5 eurokoa. Gertatzeana da guztiok 5 euro ordaintzen dabe boligrafo bakoitzeko, ez? Eta hau da sistema marginalista, presioen sistema marginalista baten ondorioz. Zer gertatzen da, alde batetik eskaria ordenatzen da, bestalde eskaintza ordenatzen da, eta bien batera baturetzen da benean, hor biek koinziditzen da benean, prezio hori prezio marginala moduan hartzen da, ez? Orduan, hor bat egiten den tokixan, horren ondorioz, ekoizle guztiei, nahiz eta merkeagoa izan, prezio horretan ordaintzen jake, ez? Zergatik da hola? Bueno, Europar Batasuneko araudi bat horrela diolako, ez? Eta azken finean, beste mekanismo batzuk dauz, pay as bid adibidez, ez? Eskaintzen den prezioan ordaintzen dana, baina egia da, esperientziak erakusten dauela, pay as bid moduko sistemek, diazela energia garestiago bat ekartze dutela. Arrazoia da, koste variable batzuk, koste aldakor batzuk dauzela, oso txikia dutenak, adibidez, eguzki edo energia eolikoa, eta hauek sistema marginalista baten 0 eurotan eskaintzen dute energia, eta pay as bid sistema baten ez dute 0 eurotan eskaintzen, eta orduan konplexotasun gehiago sartzen da merkatuan. Espainiar estatuan argi dago oligopolio bat osatzen dutela enpresa elektrikoen, Naturgy, Iberdrola eta Endesa dira. Etxe bizitzetara bintza bideratutako argindarraren nuneko 80 bueltan kontrolatzen dutenak. Horrek ere noski eragina izango du, sistema modu bateko izango da, baina sistema hornitzen duten horiek hain gutxi izateak eta hain kontzentratuta egoteak produzitzeko botere hori ere eragin zuzena izango du. Bai, logikoa da, oligopolio bat dau, eta, inkluso libre merkatuaren alde egiten duten pertsonek badakite edo bazekiten gutxienez libre merkatua jaio zanean, monopolioak eta oligopolioak libre merkatuaren lehiakortasunaren aurkako praktika bat zala, ez? Hala eta guztiz ere, egia da energia ekoizten duten eta saltze duten o distributze duten kooperatiba batzuk ere badaudela, Espainian eta bai Euskal Herrian ere, eta, beste modu batzuk da, adibidez, autokontsumoa, ez? Nahiko harrigarria da, adibidez, gobernuak ezarri dituen neurrietan, faktura jeisteko neurri horietan, autokontsumoari sustatze bat ez emon izana, ez? Beraz, beste aukera batzuk baditugu, baina egia da oligopolio bat dagoela, eta oligopolio hori gainea askotan gobernuak eta politikariek baino botere gehiago dutela, ez? Orduan guztiona dana mehatxatzeko aukera hori ere badake. Ez dakit Europako gainontzeko estatuetan ere halako oligopolio batero dagoen, baina Europa osoan zehar ari dire igotzen prezioak asko, kasu batzuetan, Estatu Espainiarrekoak baino altuagoak ere badira. Eta baita Britainia handian ere, alegia Europar Batasunetik dagoen estatu batean ere bai. Nolabaiteko motibo batzuk daude, aipatu ditugun horietatik ere argindarraren garestitzea ere egiten ari direnak? Bai, dauz, bi motibo nazioartekoak diazenak eta bat nazio barnekoa, ez? Nazioarteko motiboak diaz, arrazoiak, batetik CO2 isuriketen garestitzeak, hau da, 2050 deskarbonizatzea nahi baldin badugu, CO2 isuriketak garestitzen hasi diaz, ez? Hau da, ahalik eta gehien jeisteko. Zer gertatzen da, azken urteetan CO2-ren isuriketen prezioa bikoiztu egin da, ez? Eta honek eragin zuzena daka
argindarraren fakturan. Eta bestalde gasaren nazioarteko prezioaren igoera. Hau nabaria da, nazioarte guztian mundu zehar eman egiten ari da, eta ikusi beharko da ze gertatzen da ere Espainiar estatuan urrengo hilabeteetan, Argelia eta Marruekosen arteko tirabira horietan Magrebeko gaseoduktoa, Espainiarak gaza ekartzen zuen gaseoduktoetako bat, geratu inda, ez? Eta gero, dakau nazioarteko, nazio barneko arazo bat, eta da, estazionala izatea normalian, eta da eskariaren igoera. Eskariaren igoera betik dakartza prezioen igoera bat, hau udan gertatu zen, eta berogailuak pizten hasten garenean, neguan ere gertatuko da. Beraz, badirudi neguan ere prezioen garestitze bat emango dala, jarraituko da prezioen igoera, eta ikusi beharko da ea martxorako edo pixkat erlaja hoitzen dan zentzu horretan. Eta erlaxatze bide horretan zen neurri hartu beharko lirateke edo zen neurri daitezke edo nork hartu beharko lituke? Oso zaila da, galdera hori oso zaila da eta egia da, adituek ere ez dakitela erantzun zuzen bat. Baina, nik uste dut argi eta garbia dela energia merkatua goitik behera birplanteatu beharko litzatekela, eta beste gauza bat argi baldin badau da energia renovableei impulso handi bat emon jakela. Azken finean diaz energia garbienak eta baita ere diaz energia merkeenak. Ez, beraz, nik uste dut gobernuek apostu egin beharko luketela energia renovableen gaitxik. Espainiak, Estatua, Euskal Herria ere oso baliabide egokiak dituzte hauek sustatzeko, eta, tamalez, orain dela urte batzuk egin beharko litzateken zeo zer izan zen, eta etzanin bere momentuan ikusiko dugu urrengo urteetan pausoak ematen dira zentzu horretan. Ederki Baiulain Bollain, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik eta sektore elektrikoa ulertzen zaila izaten da askotan eta horren inguruan argi pixkat jartzen laguntzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian iragarkiei egingo diegu tartea. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez George Zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega First eta abar Buy and Buy Online giro. Buy and Buy Online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifa du. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Amu antzeslana bueltan da. Oraingo honetan Hego Euskal Herrian hainbat ikuskizun eskainiko ditu irailaren 20an abiatuta. Hiru maitale, baina posiblea da jabetza, ohitura eta hezkuntza alde batera uztea. Nora joan gaitezke maitasunaren izenean? Galderek erantzuna dute amua ikuskizunean. Kontxo, agirretxe eta duriz? Igiretxe. Idiriz. Premiren, esteki, gernekeki pipirrik, krikiti... Txiliti. Pipirrikin? Tipititikin. Pipirrikin, tipititikin? Bik. Indi? Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birgiti. Eta argindarraren prezioari buruz hizketan jarraitu behar dugu. Jarraian, 228,49 euro. Horixe izango da bihar argindarraren batazbesteko prezioa. Hego Euskal Herrian inoizko preziorik altuena da, naiz eta azken aldian esaldi hori behin eta berriz ari garen erreplikatzen. Zifra bera ez da nola nahikoa, baina askotan alakoak hobeto ulertzen laguntzen du, zifrak alderatzeak. Ere, duela astebeteko prezioarekin alderatzen hasita, 120,4 egin du gora bihar argindarraren prezioak. Duela astebeteko asteazkenean, orduko hartan, 189 eurotan zegoen, baina denboran atzera egiten hasten baldin bagara,
duela urtebeteko prezioarekin alderatuta, eta hau da benetan deigarria den zifra, urtebetean 282 egin du gora, argindarraren prezioak alegia ia hirukoiztu eginda urtebetean Hego Euskal Herria mentzat, argindarragatik ordaintzen duguna bataz bestean. Igoera hori hobeto ulertzen saiatzeko, igoera hori bera beste energia batzuei aplikatzen hasiko bagina, esaterako 95 oktanoko gasolinari depositua betetzerakoan litroko ia 4 euro ordaindu beharko genituzke. Igoeraren zenbatekoaren islada garbia, beraz adibide hori jarrita. Igoera izugarria da, eta ez da Hego Euskal Herrira edo Estatu Espainiarrera mugatzen. Europa osoan ari dira, lehentxeago aipatu dugun moduan, prezioak gora egiten. Mobilizazioak ere iragarri dituzte dagoeneko, ostegun honetan esaterako Bilbon mobilizazioa egingo dute, bertako auzo elkarteen federazioak eta ekologistak martxanek bultzatuta. Iberdrola Dorretik abiatuko dira, arratsaldeko 7:00, eta ostiralean berriz, itzalaldi elektrikoa eta kazola jotzea egiteko deia egin du deskonektatu plataforma, kasu honetan Iluntzeko 10:00 aurrera izango da. Gero izango dugu gurekin egin justu Mikel Otero, EH Bilduko kidea eta mobilizazioari buruz hitz egingo digu. Egoerari aurre egiteko Gobernu Espainiarrak hasiera batean zerga batzuk kendu zizkion herritarrek ordaintzen duten zenbateko horri, faktura horri. Ondoren haren neurri gehiago hartuko zituztela ere iragarri zuten, Teresa Ribera, Trantsizio Ekologikorako ministroak berak orduan esandakoa da, 22 merkatuko zela herritarrek ordaintzen zutena gobernuaren neurri horiei esker. Un plan de choque cuyas medidas suponen una rebaja de la factura de un consumidor medio del 22% mensual hasta fin de año. Orduan gaineratu zuen horri aldez aurretik ekainean adostutako zerga murrizketak ere gehituta, urte amaierara bitarteko murrizketa 30%koa izango litzatekeela. Errealitatetik oso urrun geratzen ari da dagoeneko zifra hori, iragarpen hori egin zuen egunetik gaur arte, kontua ez da dagoeneko prezioa ez dela batere jaitsi. Are gehiago, 30% jaitsi behar zuen hori urte amaierarako, dagoeneko 32,3 igo da. Eta besteak beste gai honi, helduko diogu jarraian solasaldian, horretarako, gurekin ditugu Estibaliz Linares, arratsaldeon Estibaliz, eta Eguzki Urteaga, arratsaldeon Eguzki. Arratsaldeon. Aipatu ditugu datuak, aipatu dugu egoera zein den, argindarraren prezioaren igoera, etengabeko igoera, lehen albiste zeneko datuekin alderatuta ere dagoeneko igoera izugarria izaten ari da. Gogoratu behar da, 2020 urtean beherakada bat izan zela pandemiaren ondorioz eta neurri restriktiboak hartu ziren enean energiari loturiko kontsumoa eta gastua ere murriztu egin zen. Gertatzen da, behin pandemia amaitzear dagoen fase honetan, berriz ere ikusi da erreserbak oso apalak daudela, eta gero aldiz hazkunde ekonomikoa oso indartsua izaten ari da mundu mailan, eta herri guztiak ari dira oso azkar hazten, ez? Orduan, hoien energia beharrak ere handitu egiten dira, eta aurkitzen gara situazio batean non hor bai presioa dagoen merkatuetan, nazioarteko merkatuek finkatzen dute maila handi batean presioa, eta horrek esplikatzen du zergatik, aipatu duzun bezala, hain denbora gutxian horrelako gorakadak dauden. Orain, herrien arabera diferentziak ere badaude, besteak beste energia produzitzeko iturriak diferenteak direlako. Frantzian adibidez, De Gaulle presidente bilakatu zelarik, berak egin zuen apostua izan zen energia nuklearrarena, horrekin lortu nahi zuen azken finean soberania energetikoa lortzea, eta gaur egun Frantzian produzitzen den energiaren 75% energia nuklearretik datorrez. Horrek eragiten du, azken finean dependentzia besteak beste, energia fosiletan oinarritutako produkzioaren gainean askoz ere txikiagoa izatea, ez? Hala eta guztiz ere, aski da zifrak behiratzea, petroleoaren prezioak, gasaren prezioak, baita argindarraren prezioak ere gorantza egin dute, eta hain da egia non
lehen ministroak iragarri zuen tope bat jarriko zitzaiola, besteak beste gasaren prezioaren hazkundeari eta argindarraren prezioa ere mugatuko zala, eta horren bitartez lortu nahi dena da azken finean gorakadak ez hain handiak izatea, eta horrek izugarrizko inpaktua dauka biztanleri osoan, baina bereziki oso vulnerableak diren sektoreetan, eta horrek pobrezia energetikoa eta horrelako problematikak ere sortu ditzazke. Bai, batez ere hori gustatuko litzateke, hartzea pobrezia energetikoa eta zer implikazioa izango duen batez ere kolektibo horietan eta vulnerabilitate edo egoera zaurgarrietan daudezen kolektiboak, Alde batetik eman Euskadi mailan da eraman zer gertatzen ari den eta zer motatako egoerak bizitzen ari garen, adibidez erregiak nola suertatzen diren edo adibidez laguntza konkretua ematen dugunean batez ere energia dela eta batez ere elikadura dela eta zer gertatzen da, ematen ari den diruarekin ez da llegatzen. Eta daukagun egoera da oso distantze handia dagoen errealitatearekin eta konkretuki ematen ari diren lehinturagaz orduan. Zer eramaten ari gara? Pobrezia handiagotzea eta horrek ekartiko duen eta gainera pandemiak ekarri egin duen egoera ekarrita ikusiko dugu, zemotatako perfilak ikusiko ditugun baita ere pobrezian sartuta. Niko goratzen dut, justo pandemia garaian izan zuela horrelako Pedro Sánchezek esan zuen, 2008ko krisialdia parekoa igual espero egin beharko genuke. Niko goratzen dut, nengoela horretzean konfinatuta eta horrekin oso gutxi hitz egin da orain zer gertatzen ari den, baina ikusten ari gara hainbat seinale eta horrek ekarriko diguna, eta nola zemotatako errekurtsak ipintzen ari garen orain momentu hortan, eta pobrezia energetikoa da orain dela urte batzuk, adibidez alderdi politiko batzuk ipini izan dutela mahai gainean, baina gero nola esku hartu egin den eta zemotatako errekurtsoak eta kontingentzia sistemak ipintzen ari direnak, ikusten ari dela ez duela ematen eta hortatik daukagun vulnerabilitatea erasoa larria eta oso larria da, batez ere kolektibo oso vulnerableak direnak. Gasaren aipatu duzuzuk, Frantziar estatuan mugatu egingo dutela gasaren prezioa. Horixe dagian uneotan beldurrik handiena Europan orokorrean, Errusiatik iritsi beharko lukeen gas hori, Gazpromek nolabait ere murriztu bentzat egin baitu, Argeliatik Penintsula Iberikora zijoan hori ere, Marrokotik barena hori ere nolabait ere blokeatuta egongo baita, eta negua dator. Bai, eta kontutan izan behar da, energiak maiz variable geoestrategikoak ere badirela. Alegia Rusiaren kasua aipatu duzu, eta Putinek azkenean erabiltzen du gasaren hornidura Europako hainbat herriengan presio egiteko, eta horrez gain krisi ekonomikoa ere nagusi den heinean Errusian horrek bereien barne errekaudazioa handitzeko posibilitateak ere eskaintzen ditu, ez? Baina argi dagona da energiari loturiko variableak beti izan dira, baina kasu honetan ere ikusten ari gara variable geoestrategikoak ere badirela, eta horri gehitu barzaio, Errusiatik Alemaniara doan gasodukto erraldoi bat eraikitzen ari direla, eta horrek areagotu egingo du Errusiarekiko dependentzia. Eta orduan horrek Europa jartzen du situazio batean, non bere soberania energetikoaren inguruko benetako hausnarketa bat burutu behar duen, ikusi da hainbat enpresa ari direla energia berriztagarrietan inbertitzen, baina horrek izugarrizko inbertsioak eskatzen ditu, eta Iberdrolak, adibidez, hori aitzaki gisa erabili du, esanez, zergak igotzen badizkiguzute, ezingo dugu transizio energetikoak eskatzen dituen inbertsio erraldoi horiek egin edozein kasutan egin beharko dira, bai enpresa pribatuak eta bai erakunde publikoak bultzatu beharko dituzte, horrek kostu bat edukiko du epe motzean, baina epe ertainera horrek bermatuko du soberania energetiko hori bermatu ahal izana, prezioak ere kontrolpean mantendu izana, eta horrez gain inguru giroaren babeserako ere baliagarriak izango dira. Zergak igotzaren aipatu duzu, aldi berean ordea, azken urteotan ikaragarri handitu da enpresa elektriko handiek, Estatu Espainiarreko kasuan oligopolio hori, lehen aipatu duguna, Naturgy, Endesa eta Iberdrola, hementxe ondoan dugu gainera dorrea. Hiru horiek sekulako irabaziak izan dituzte, eta gainera areagotu egin dituzte euren irabaziak, aldi berean kontsumoa jaitsi egin denean. Eta
baina hor ikusten dugu, eta isla da, zenbatatako politikak eraman izan diren lehenago, eta zenbatatako, azken finean, ez eskubideak, ez sartzea estatuaren eta gizatea nola pentsatzen dugun, eta ez sartzea adibidez sistema pribatu horretan, eta oligarkia horretan, zer suposatu egin duen, eta nola eraiki egin den, azken finean, oligarkia, dago, sistema oso kapitaliza batean, eta hortatik egin dutena, eta izan nahi dutena, eta hortatik logikoa da, eta hien pentsamendua da irabazteaz, eta hori da batez ere enpresa pribatu eta sistema kapitalista honetan bururatzen zaiona eta horretarako bideratuta dago. Ez behar ditugu bestela estrategia balibideak ipintzen hortara eta bestelako sistemak eraikitzen, hori jarraituko du eta ikusten ari gara eta noraino helduko diren, hori da nire batez ere nik daukadan galdera. Noraino helduko diren, eta hor ikusten ari garen talka ikoragarria da, eta alde batetik ikusten ari gara komentatu izan dugun pobrezia energetikoa, baina beste aldetik dago gero eta igoera, gero eta zerga gehiago, gero eta hortatik noraino helduko garen, talka horretan eta distantzia horretan. Eta gero, badago, beste problematika bat oso nabaria dena Espainian, eta baita Frantzian ere, eta da IBEX-eko enpresak edo kakaganteko enpresak zer nolako irabaziak eskaintzen dizkieten akzionistei eta zenbat berri inbertitu egiten duten enpresan bertan. Besteak beste, konparatzen badugu Alemaniako enpresekin. Eta hor, konparaketa bat egin dute Espainiako enpresa energetikoak eta Alemaniako enpresa energetikoak, bereien irabazien ze proportzio ematen zieten akzionistei eta zenbat berri inbertitu egiten zuten, eta diferentzia oso nabaria izaten ari da. Eta Espainian ikusten da, hobesten direla akzionistei ematen zaizkien dividendoak, ez? Eta noski, horrek eragiten du, gero bereien politika salariala garatzerako orduan askoz ere restriktiboagoak izatea, eta gero egin beharreko inbertsioak, besteak beste energia berriztagarrietan ez nahikoak izateak, ez? Eta horrek suposatzen du azken baina, merkatu energetikoa askoz ere gehiago erregulatu beharko litzatekeela Espainian. Espainian horrez gain badago beste arazo bat, eta da ate giratorioena. Berrikitan jakin dugu, Carmona bera izendatu zutela, Iberdrolako nakari orde, ez dakitze kompetentzia dauzkan berak energia asuntotan, zalantza desente dauzkat, baina soldata ederra eukiko du, eta orduan, noski, gero horiek baldin badira, gero erabaki politikoak hartu behar dituztenak, nekez erregulatu dezakete markatu hori, eta Espainian horrelako adibideak behin baino gehiagotan ikusi ditugu. Hortxe utziko dugu oraingoz gaia, eta eguneko beste albistetako bati helduko diogu, gaur izan baita, okerrik ezean behintzat, labiaren azken bilera. Esan bezala, azken bilera, beharko luke gaurko labiaren bilera horrek, neurriak, Nafarroan aurretik egin bezala, lehen ere aipatu dugu, bertan bera geratu dira oro har, musukoaren erabilera adibidez, izango da derrigorrezkoa oraindik ere, barrualdeetan, eta baita kanpoan metro terdiko distantzia mantentzerik ez dagoenean ere, entzun Iñigo Urkullu bera. Espazio itxietan eta 5.000 lagunetik gorako edukiera duten esparruetan antolatutako ekitalietan 80% mugari eutsiko diogu. Era berean, indarrean jarraituko du maskara erabili beharrak barnealdeetan, baita ere kanpoaldeetan pertsonen arteko distantzia mantendu ezin denean. Hortxe ba, Nafarroako bidetik Hego Euskal Herriaren gainerako ere. Espero genuena, ez da, zen eta azken finean Nafarroan ordeko egun isla eta normalean, gertatu egin dena pandemia garaian da Nafarroan bi pausu aurrera eta gu gero. Hortuan, ja geneukan hor Nafarroan gertatzen ari zena, eta ja unik uste dut hemendik hitz egiten ari geuden, ez da, noiz tokatuko zaigu guri, ez da, eta noiz amaituko egingo da. Hortatik bai, ez da, hor batez ere modu kotidiano batean komentatzen dena da, adibidez noiz arte egongo gara maskarillagaz, ez da, eta beti darelako edo beti gure bizitza osoan eramango beharko dugun, beste batzuk esaten dute, horrela gripea eta bestelakoak ekidin esan ditugun, eta hor dagoen sola esaldia, benetan divertigarria da, ez da, eta azkenean ikusten ari gara, nola moldatzen garen eta gure bizitza orain nola joango den pizkanaka jarduten.
Beste aldetik, bai niri partikularki interesatzen zaidana da, ea nola moldatzen ari garen orain diskotekak eta bat gertatzen direnean. Zen, eta hori esatea, adibidez hori, maskarilla, leku pribatu batean egon behar garela, eraman behar dugula eta bat, ez dakit leku guztietan horrela izaten ari den. Eta nola konpartatzen ari garen, baina, bueno, beste aldetik nik uste dut pausoak aurrera ematen ari garen, zen eta gauzak joaten dira aldatzen. Baita ere, eta hor ipinen fokua, ea bestelako ekitaldiak, batez ere herrikoi ekitaldiak noiz berriro ekarriko ditugun, adibidez, bai jaiak edo bestelako ekitaldiak. Hori, batez ere amaitu egin dira, ez dira horri buruz gehiago hitz egin, eta hortatik, pentsatzen dugu, alde batetik, adibidez, nola diskoteka itzi baten, azkenean kontrola edo bertan gertatzen dena kontrolatzea oso zaila da, baina leku itzi baten gertatzen dena, eta adibidez kanpoko ekitaldiak, herrikoiak direnak, ez ditugula berriro horri buruz hitz egin, eta hortatik, ea nik uste dut poliki-poliki hori ere ekartzen ditugunak eta berriro azkenean herriari bueltatzen badiogu bere herriko kultura. Okeraz banago ala ere, Nafarroan bertan, dagoeneko tokatu da, lehenengo nuntzenen ez gogoratzen, baina lehenengo herriren bat, jaiak egin dituztena, izenen ez gogoratzen, baina tokatu da nola baitere bide horretan bagoaz. Pentsazitekeen, pasen astean komentatu genuen nola Nafarroan bertan bera utzi zituzten murrizketa gehientsuenak, eta ikusita inzidentzia tasa zer nolakoa zen Euskal Autonomia Erkidegoan, eta baita ere hospitalizazio tasa eta bar, pentsazitekeen antzeko erabakia hartuko zutela autoridadeek, osasun larrialdia bertan bera geratzen da, labi gaur egun ezagutzen dugun bezala bertan bera geratuko da, alegia orain osasun sailak kudeatuko du zuzenean, eta ez lehendakaritzari lotutako estruktura gisa, eta horrek bidea irikitzen dio berriz ere normaltasun delako batera, maskarilla mantendu beharko dugu, nire ustez oraindik hilabete batzuz, Ipar Euskal Herrian edo gutxienez Frantziako eskualde batzuetan, jada eskola batzuetan aukera eman diete inzidentzia tasa oso apala delarik ikasle kendu dezaten, batez ere umeak txikiak direnean, eta horrek erosotasun delako bat ematen die, ikusi beharko da, ia antzeko zer ikusiko dugun. Baina, gero, nire ustez, orain hasiko gara ikusten pandemiak eta pandemiaren kudeaketak zer nolako alboko kalteak eragin dituen. Berrikitan, jakinda adibidez, zer nolako inpaktu eduki duen aurren osasun mentalean. Datuak plazaratu dituzte, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, eta hor ikusten da, haur eta neraben kasuan asko hazi dela, edo estresa, edo depresioa, edota arazo psikologikoak zituzten aurren kopurua eta proportzioa, eta hor aurre ikusten dena da, inpaktua ere, luzarora ere nabaritu daitekela. Beraz, iruditzen zait, debatea, baita debate sanitarioa ere asko fokalizatu dela pandemiaren inguruan eta COVID-aren inguruan, eta algian beste patologia batzuk ere ez dira aintzat hartu, osasun mentalarena hori da, baina gehitu behar zaio ere, adibidez, hainbat minbizi kasu ez direla diagnostikatuak izan, eta beste patologia batzuk ere, eta orduan iruditzen zait, denboraren poderioz nabarituko ditugula eta goartuko gerala, azken finean, kalte ondorioak zen putuntarainokoak izan diren, bai osasun fisiko, bai osasun mentalari dagokionez, biztanleri osoan. Eta osasun sozialean baita ere, hor daude beti esaten zer den ongizatea eta 3 dimentsio dauzeka, ez da? Eta batez ere zentratu egin gara asko osasun fisikoan, osasun konkretu fisikoan, zuko oso ondo aipatu egin dozu moduan, eta beste gaixotasun batzuk utzi egin ditugu albo batera, eta asko zentratu egin gara honetan, eta ikusiko dugu gero zer dakartzen, eta gero eta ere daukagun arazo salarria umeegaz hiperaktibitatearekin. Ume asko, imaginau, konfinamendu garaian nola moldatu egin diren horrelako egoera baten, eta orain dakartzaten oso esango dugu egoerak zailak batez ere hezkuntza mailan, ezta? Hor batez ere hitz egiten badugu irakaslegaz, dago alde batetik depresioa, osasun mentalaren hainbat arazo, baina batez ere hiperaktibitatearekin nabaritu dute, oso aztarna asko umeetan, batez ere ume oso txikitsuetan. Eta hortatik zuk esaten duzun baduan,
eske igual pentsatu behar ditugu eta bestelako baliabideak ipini behar ditugu beste bide batetik ez baixorik osasun fisikoan, baizik eta eman garrantzia gehiago osasun mentalean, eta osasun mentala gertatzen dena da oso privatizatuta dagoela. Azken finean, zuk joaten adibidez psikologo batera edo bestelako espezialista batera, batez ere osasun mentalean sortuta dagoena, bide hoberena da modu pribatu batean, ez da, ibilbide pribatu batean. Eta hortatik uste dut horrek dakarrana eta dauzkan eztabaida oso sakona da eta da zenbatatako baliabideak ditugun horren kontra eta ikusiko ditugu nola suertatuko diren, ez da? Baina batez ere umeetan jadanik asko nabaritzen adiri da seinale horiek. Aurreago ere hitz egingo dugu, ez dairik gabe gai honi buruz luzerako emango duen gaia baita. Orain nolabait ere neurriak bertan bera geratu ondoren, toki askotan pozez hartuko den unea izango da, baina gero ikusiko dugu zerra esaka duen orain aipatzen jardungaren puntu horietan guztietan. Eta orain gaiz aldatu eta erresuma batura begira jarriko gara, hango irudiak benetan deigarriak izan direlako, energiari buruz hitz egin dugu lehen ere, energia protagonista izaten ari da azken egunotan hemen, baina han egoera horren beste makurtu da, jendea muturjoka ere ibili dela gasolina kotxean botatzeko. Bai, hornidura arazoak dauzkate azken astean, orduan, atentzio asko zentratu da gasolinegietan, zen azken minean erregaiak funtsezkoa dira, mobilitatea eta eguneroko bizitza aurrera eraman ahal izateko, eta ikusi da, bereziki Londresen eta Erresuma Batuko hegoaldean zer nolako hornidura arazoak eta gabeziak dauden, baina horri gehitu behar zaio ere, beste alor batzutan eta hainbat dendetan funtsezko elikagaiak eta produktuak ere aurkitzeko zailtasunak eduki dituztela. Horren atzean dagoena da kamioilari faltarena. Zer gertatzen da Brexita baino lehenago, batez ere Europako ekialdeko pertsonek lan postu horiek betetzen zituzten, soldata apalak ziren, lan baldintza oso kaskarrak, lan ordu kopuru oso handia, eta orduan nola Erresuma Batuko herritarrek lan postu horiek bete nahi ez zituzten, Errumaniatik zetozen kamioilariek betetzen zituzten, eta horrek bermatu egiten zuen funtzionamentua nahiko orekatua izatea. Zer gertatzen da Brexita indarrean sartu denetik, Erresuma Batua Europar Batasunetik atera egiten da, eta orduan ez dira espazio eta lan merkatua mankomunean gehiago kokatzen, eta orduan bisadoak behar dituzte Erresuma Batuan lan egin ahal izateko. Eta Johnsonen mezua izan zen hasiera batetik, bisadoen kopurua murriztea, berak nahi zuelako, Erresuma Batuko herritarrek lanpostu horiek bete zitzaten. Zer gertatzen da, lan baldintzak eta soldatak hain dira kaskarrak, non ez dituzten lanpostu horiek bete nahi. Eta orduan hor bitarteko une horretan, profesional falta dugate. Hain da egia non armadako 200 militarri eskatu dioten, kamioi horiek gitatu ditzaten, hornikuntza minimo bat bermatua izan da egin. Baina hori ez da nahikoa izango, eta kontua da zenbat denboraz horrela iraun dezaken. Orduan, horrekin batera Johnsonen gobernuak erabaki du bisadoen kopurua ere handitzea, 5.500 bisado eman ditu, baina kalkulatzen da 100.000 bisado beharko liratekela konpentsatu izateko eta beharrak asetu izateko. Eta ikusten ari da, gabeziak profesionalen mailan daudela hainbat sektoretan, konstrukzioan ikusten ari da, ostalaritzan ere bai, eta ordura arte hainbat herritar europearrek betetzen zituzten lanpostuak, nola ez dauden gehiago beteak, hor aurkitzen dira situazio estruktural problematiko baten aurrean. Oso argazki hona izan daiteke ez, ekonomiaren egiturak eta bera nola dagoen pentsatuta, eta beste lurralde batzuek ze funtzio betetzen duten lurralde garatuenen ekonomiaren baitan bertan, barruan. Guzkik egin duen panorama eta oso ondo azaldu egin duen historikokin nola joan den, ondo azaltzeko segertatzen den orain, hornidurarekin eta baita ere petrolerekin nola suertatzen den eta nola jarduten duten herrialdeen arteko loturak. Baina niko goratzen dut Brexitaren garaian justo Londresen Cardiffen bizitzen neban, eta hortatik bizi izan zen egoera eta entzuten zen, justo nik bizitzen nintzen auzoan, izan zen justo hau, zer gertatuko litzateke adibidez petrolerekin, nola jarduko duten herrialdeen artean, baita ere, nik justo unibertsitatean jarduten neban, eta hortatik baita ere unibertsitatean arteko loturak zen, eta hor konbenio gehienak Europa mailakoak dira, eta orduan, zen nola, unibertsitateak nola jarraituko dute, eta ia gure konbenio guztiak Europatik editatoz orduan. Hor zeuden, hainbat gatazka sortatzeko eta hori jarduteko uste dut Erresuma Batutik
benetan ez zutelako estrategia horretan jardun eta benetan bezalako estrategiak eta Koltxobiesen eta azken finean hor gertatu egin zena izan zen diskurtso mailan, eta gertatu egin zena eta hor Brexita baita ere gogoratu behar genuen nola jardun zen eta nola poliki diskurtso mailan joan zelan jende artean poliki nola doan apologia, apologia nola jarduten duen eta nola beldurra nola sartu egin zen jendean. Eta benetan uste dut hor politikariek ez zutela pentsatu Brexit aterako zela. Eta atera izan zenean, nego horatzen dut momentu hortan, izan zen como apoteosiko zer gertatu egin zen, eta jende ateratzen zen como, hau, akabo egiten da. Eta asko ez zuten bozkatu, usten zutelako hori ez delako gertatuko. Eta ordain, gertatzen ari eta zemotatako prozeduran eramango duten zaila izango da. Zaila izango da, lehen eto dugu pobrezia energetikoa, erresuma batua izango ditu gako asko hilatzeko eta gako asko hor bertan egoteko alde batetik ja petrolioa ikusi egin dugu, baina gero bestaldetik unibertsitateak bestaldetik da ekonomiaren aldetik konkretuki estrukturalki nola zegoen sortuta. Baita ere barnen, haien barnen, zemotatako dinamikak, hau da Eskozia, Ingalaterra eta nire kasuan negoelezak galezen oso desberdinak direla, oso eta guztiz eta estrukturalki oso desberdinak. Eta azkenean hor batzen zena da, zen Europa. Eta orain ea nola batuko duten eta nola jardungo duten. Dauzkaten 1000 arazo, hau da, nik uste dut bat 1000 arazo dauzkaten den artean. Lehen aipatu du argindarraren ere, kasu horretan ere, erresuma batu Europaren barruan zegoenean, lurralde guztien interkonexioaren parte zen, baina orain kanpotik erosi beharra du, eta Eskandinaviako lurralde askotatik edo Frantziatik eta ere erosi beharrean da, eta Europa baino ere iguera handiago ari da izaten erresuma batuen bertan honekin lotuta. Johnsonek egizuen diskursoa Brexitaren kanpainaren garaian izan zen azken finean, etzela interesgarria erresuma batuarentzat, zeren kontribuyente netoa zela, alegia gehiago ordaintzen zuela, jasotzen zuena baino, ez? Zer gertatzen da, merkatu amankomunak beste abantaila batzuk zeuzkan, lehen eztik aipatu den bezala, unibertsitate mailan hainbat hitzarmen eta konbenio izan dira, ikasleen eta ikerleen mobilitatea handia izan da. Horren bitartez erresuma batuetako enpresek eta unibertsitate jaso duten Europatik zetorren diru kopurua ere oso importantea izan da. Lortu dute ere atraktiboak izatea eta hainbat profesional erakartzea eta horrek beren ekonomiaren dinamismoa ere bermatu du, ez? Zer gertatzen da, Brexitaren kanpainan Johnsonek eta bere aldekoek gutxietsi egin zituzten eta minimizatu egin zituzten ondorio ezkorrak izan zitezkeenak, ez? Eta horren jakitun ziren, hasiera batean, kasu honetan hornidura arazoak izan da ere, hasiera batean Johnsonek esan du horrek ez daukala zerikusirik Brexitarekin. Eta 2 egun pasata onartu behar izan du zerikusia bazeukala. Ederki oraindik ere ikusiko ditugu ze eragin gehiago izaten amaitzen duen Brexitak. Estibaliz Linares eta Eguzki Urteaga, eskerrik asko gaurkon ere gurekin izateagatik, eta gu iragarki gutxi batzuen bueltan hementxe izango gara berriz. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan. Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona. Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Urtebete baino gehiago daramazue guri eroi deitzen. Baina gauza bat jakin behar duzue, ez da horrela. Izan ere, askotan behea jotzen dugu. Mundu guztiak bezala. Eroiak baino askoz gehiago zarete. Gizakiok gizatasunez jokatzeko boterea dugu. Eskerrik asko Osakidetzako profesionalei. Eskerrik asko gizatasunez jokatzeagatik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.
Eta elkarrezketari helduko diogu jarraian eta horretarako gurekin dugu Mikel Otero, EH Bilduko kidea eta kasu honetan deskonektatu.euseko kidea edo ere, bai, arratsaldeon Mikel. Arratsaldeon gabon. Elentxego ere esan dugu bihar berriz ere errekorra gaindituko duela argindarren prezioak 228 euro baino gehiago izango da bataz besteko prezioa kilobatioko orduko. Duela ez horren beste harritu egiten ginen 170eko muga gainditzen zuenean. Bai, bata bestearen atzetik muga guztiak gainditu ditu eta duela urtebeterekin alderatua, 5 aldiz gehiago pagatzen ari gara megabati ordua, bai. Gobernu Espainiarrak neurriak iragarri zituen, lehen ere aipatu dugu, hala ere, ez da prezio hori jaisten ari, are gutxiago igotzen ari da. Nola baloratzen duzue zen neurri hartu dituen Gobernu Espainiarrak? Bueno, danetatik egin du, ezta? Guri iruditzen zaigu Espainiako gobernuak askoz ere gehiago egin zezakela. Egia da neurri batzuk interesgarriak izan daitezkela, hau da kontsumitzaile zaurgarrienei babesa edo eskini zaie, luzatu zaie babesa, argindarra mozteko epe hori 4 hilabetetik 10 hilabetetara, edo enkanteak eta subastak aurreratzeko pauso batzuk eman ditu, interesgarria dira, baina gehien bat interesgarriena izan daiteken neurria da, irabazi ilegitimoak edo diren horiek enpresa handiak oligopolio elektrikoa jasotzen dituen irabazi horiek hidroelektrikatik edo nuklearretik CO2 ordaindu gabe eta gasaren prezioa ordaindu gabe, baina gero eskuratzen dute argindarraren preziorik altuena eta horri eskua sartzea erabaki zitzaion, 2.500 milioi euro inguru irabazia jeisteko saiakera egin zen, eta hor etorri da elektrika handiek deklaratu dioten gerra hori, ezta. Beraz, iruditzen zaigu neurriak orokorrean norabidea nahiko ona izan dutela, baina egia da askoz ere gehiago egin behar zuela, askoz ere esku sartze eta hartze gehiago egin behar zuela gobernuak. Eta horren aurkako kexu gisa, ostiral honetarako, itzalaldia eta kazola jotzea deitu du deskonektatu.eusek, Llotja de Marreko adierazpenarekin bat egin zuten alderdi guztiek egin dute bat honekin ere, tartean EH Bilduk ere bai? Bai, hori da, ezta, iruditzen zaigu, iritsi dela momentua elektrika handiei aski da esateko, ze gasaren prezioa altu egongo da, baina ez da bidezkoa, argindar guztia gasaren prezioaren tamainan ordaintzea, ezta. Eta, horri batu behartzaio, azkenean, Espainiar sistema elektriko biziatu eta perbertso baten menpean gaudela, eta guk ez dugula ez katalanek, ez galegoek, ez balearetakoek, ez euskal herritarrok, ez daukagula modurik beste prezio finkatze sistema batzuk ezartzeko edo elektrika handien gehiegikerien aurrean neurriek hartzeko gaitasunik, hau da subiranotasun falta bat dagoela. Beraz, bi arrazoi daude hor nagusiki, ezta? Alde batetik subiranotasun energetikoa eskatzea, erabakiak hartzeko eskumena izatea, eta beste alde batetik planto egitea enpresa handiek egiten duten lehendabizi iruzurrari eta gero egiten ari diren txantaiari. Gerra aipatu duzu, lehentxeago, orain txantaia eta iruzurra. 180 kontrolatzen dute hiru enpresa handienek, Iberdrolak, Endesak eta Naturgyk. Horren aurrean zer egin daiteke? Nola jokatu behar da horien aurrean? Ze horien boterea izugarria da? Bai, botere izugarria dukate eta gainera prezioak finkatzerako orduan joko asko egiten dute merkatuarekin eta subastarekin edo enkantearekin, ezta? Bereik dira ekoizleak, dira banatzaileak eta dira merkaturatzaileak. Eta azkenean, informazio nahiko dute eta botere nahiko dute, nahi duten zentral elektrikoekin jokatzeko, hauek itxi, hauek ireki, orain eskuragarri jarri hau bestea, azkenean prezioekin ere jokatzeko. Eta iruditzen zait, hemen neurri desberdinak hartu behar direla. Lehendabizi, esandakoa, irabazi ilegitimoei eskua sartu, eta hidroelektrika eta nuklearretik jasotzen duten dirua gutxiago izatea, legrez, dekretuz edo dena delakoaz. Bestalde, badaude beste ekimen batzuk egin beharrekoak, hau da, autokontsumoa, komunitate energetikoa, sustatu beste energetiko bat, eta publikoki energia kudeatzeko eredu batetara joatea ere interesgarria izango litzateke, hauek duten botere merkatuan eragiteko baita ere hauek igatzeko. Lehen aipatu duzu, ez dugula subirautasunik alor honetan ere, ez euskaldunok, ez katalanek, ez kanadiarrek, ez estatu espainiarreko nazioek. Dena den, Europa osoan gertatzen ari den fenomeno bada, azken batean argindarraren igoeraren afera hau ere, eta horrek pentsatu arazten du, ez? Esote diren neurri batzuk ere bideratu behar, estatuetatik haratago, Europar batasunak ez otela dituzken neurriak bideratu beharko horri aurre egiteko? Bai, egia da, leku guztietan argindarraren prezioa igo dela. Egia da,
badaudela estatu batzuk non argi indarrak beste tamaino gehiago igo den. Hau da, Erresuma Batuan, Italian eta Espainiar estatuan. Ez da berdina, leku batetik bestera zer gertatzen den, eta ez da berdina prezioen igoera horrek zer islada duen kontsumitzaileengan. Hau da, estatuko sisteman argindarraren megabatiaren prezioa igotzen denean, bapateko igoera etortzen da fakturan. Beste Europako herrialdetan prezio hori finkatzen da, noizean behin, eta igoerak ez dira izan hain handiak. Argi dago, gasaren prezioak merkatua tenkatu duela, eta Europar Batasunak beste prezio ezartze sistema bat ezarri beharko dukela, eta ez horren beste merkatu librean oinarritutako prezio finkatze sistema bat. Eta hori, bueno, estatuen gaindi dagoen kontu bada, baina azkenean, Europar Batasunean agintzen dutenek ere, gero estatuetan agintzen dutenen alderdi berdinak edo berdintxua dira. Hau da, esan nahi dudana da, PSOEk eta PPek eta Abarrek ezarri dutela baita ere beraien Europako taldeetan prezio finkatze sistema perbertso hori, ez da. PSOEren kasua aipatu duzu, beti aipatzen da, birakarien fenomenoa eta are gehiago aste honetan bertan, justu hau guztia gertatzen ari den une honetan, jakin dugulako, lehen Madrilen PSOeko zinegotzi, okerazpanago izandako Carmona, Iberdrolako presidente orde izendatu dutela. Une honetan egin izan hori, ez zote da irakurri behar edo interpretatu behar nolabaiteko desafio moduan ere, alegia, nahi duguna egiten dugu eta gainera nahi dugunean egingo dugu. Bai, nik uste dut gainera, Iberdrola kasu honetan, baina enpresa elektriko handiak pultsuak edo desafioak bata bestearen atzetik bota dituztela. Ez da, hasi ziren, esanez, nuklearrak modu desordonatuan itxiko zituztela, hasteko gero, bere berriztagarrietako inbertsioak geldituko zituztela. Orain, nola baitere guztiei burla eginez, existitzen ez kargu bat, eta dirutza bat emanez pertsona bati, alderdi zehatz bati binkulatua, eta modu honetan agerian uzten duten nolabait beraiek ere gaitasun bat badutela nahi dutena erosteko, ezta? Zer da, hemen politikarien salerosketan parte hartu behar da, egiten dugu orain arte egin dugun bezala. Eta gainera, Galan jaunak, Iberdrolako CEO-ak edo presidenteak, esaten du nazkatuak daudela estatuan dagoen interbentzionismo terrorifikoarekin horrela deitu dio. Bai, aurpegi gogorra eta beraiek bere burruka egingo dute beraien irabaziak mantentzeko eta jendearengatik errenta horiek lortzeko, hau espolio bada eta beraiek botere posizio batean daude eta argi uzten dute bere eginkizun bakoitzarekin ez dutela amore emango, horregatik estutu behar dira gehiago. Hortzeko gogoraraziko dugu eraz, ostiral honetan itzaltze bat egiteko deialdia eta baita kazola jotze baterako deialdia ere, ordua eta zehaztari baduzu? Bai, hori da. Gero herri ekimen desberdinak egiten ari dira, baina printzipioz ostiral honetan, gaueko 10:00-tik 10:30 itzalaldi bat deitzen da, eta itzalaldi zaratatxu bat, hau da, jendea kaletik eta baldin badibile edo etxeetatik eta kazola jotze potente bat egiten baldin badugu, nik uste dut gaur egun jendea benetan kezkatua dagoela prezio igoera honek ekonomia, familia ekonomietan eta izango duen eraginarekin, eta iruditzen zaigu zarata honek ere lagunduko duela gero hartu daitezkeen neurrietan indar gehiago egiteko, beraz, kazola jotzera eta argia egitzaltzera ostiral honetan hasteko, ze guk ere badaukagu gure zeresana pultsu edo gerra honetan. Norabide batean emango den lehen pausua behintzat, ea ondo joaten den. Dena den, hemen zaitugula aprobetxatuta, beste pare bat gairi ere heldu nahiko genieke, gaurkoan ezin dugu aipatu gabe utzi, labiaren azken bilera, izan omen behintzat den hori, neurriak, osasun larrialdia bertan bera geratu da, neurriak erabat arindu dira, ia Nafarroan bezain beste, bazen garaia, goiz da, nola ikusten duzu hori? Guk esaten genuen dagoen egoera epidemiologikoarekin badirudi arrazoizkoa dela neurri murriztaileen pakete hori alboratzen joatea eta zentzu horretan ez daukagu gauza hundirik egiteko edo esateko, ezta? Hori bai,
argi utzi behar da, orain prebentzioan lanean jarraitu behar dela, eta uste dugula, hausnarketa bat egin behar dela, orain, pandemia honek utzi duen guztiari buelta emateko osasungintzan, eta beste hainbat arazo, lehen arretaren inguruan, osasun mentalaren inguruan, eta hainbat lan gelditu dira hor egiteko, arreta presentzialaren berreskuratze hori. Hau da, normalizazio fase batean sartzen gara, baina kontuz normalizazio horrekin aur atzetik lan asko gelditu zaizkigulako osasun publikoan aurrera eramateko, ez da. Bestalde, gaur jakin dugu edo gaur ezagutu dugu Euskadi Next zerrendako 3 proiektu proposatuko dituela EH Bilduk, Gobernu Espainiarrari Euskal Autonomia Erkidegoan izenean proposatzeko. Gaur goizako prentsaurrekoan zehaztu dituzu gainera zein izango diren, aipatzerik bazenu? Bai, kontua da, oraintxe bertan, mailaren gainean dagoela, Urkulluren mailaren gainean dagoela, proposamen bat, 3 proiektu edo bidaltzeko Madrilera, zer lehenesten den orain arte bidalitakoaren arabera, ezta? Ez dio Urkulluri bakarrik egin Calviño ministra, baizik presidente autonomiko guztiei egin dizkie. Guk esaten duguna da, hori horrela izanik, horri heldu behar diogula, eta hemen, herri erronka desberdina ditugula, eta Europako funtsak datozen urtetako inbertsio estrategikoetarako erabili beharko genituen neurrian, interlokuzio azkar bat ireki behar duela Eusko Jaurlaritzak ea ze proiektu lehenesten ditugun ezartzeko eta ahalik eta kontsentsu politiko gehiena edo handiena zabalena izateko. Guk panorama guztia ikusita, iristen den dirua zertarako iritsi den ikusita, eta ikusi da baita ere estatu mailako proiektu estrategikoetan proiektu batzuk kabituko direla, bateria elektrikoak sortzeko faktoriak eta horrelako gauzak, iruditzen zitzaigun eskualdeko edo erregio edo euskal proiektu estrategiko batzuk lehen etxi behar ditugula, ezta? Eta guk, zaintza sistemaren eraldaketarako proiektu bat lehenestea nahi dugu, energia berriztagarrietan, batez ere itsas energia berriztagarrietan, eta gero baita ere, zibersegurtasuna, adimen artifizialaren inguruan, transizio digitalerako beste proiektu bat. 3 proiektu horietan, hainbat ekimen desberdin sartu daitezke, eta hori da guk uste duguna bultzatu behar dela, baina horretarako eskatzen dioguna Jaurlaritzari da interlokuzio azkar bat irekitzea, ikusteko zer bidaliko den Madrilera. Eta amaitu horretik dagoeneko denborarik apenas geratzen zaigun arren aipatu gabe ezin utziko dugu, atzo ikusi genuen irudi hori Tubacexeko langileak berriz ere lantegira bueltatu direla, 236 eguneko greba baten ondoren erraz eta azkar esaten da. Bai, nik uste dut zirraragarria izan dela beraien greba hau eta beraien atitudea eta nola lortu duten eustea beraien posizioari orain arte eta nola lortu duten baita ere uholde bat beraien inguruan, beraien babesa lortu dutena eskualde osoan, eta nik uste dut Euskal Herria osoan ere, ezta. Berriro ere, nik uste dut erakusaldi bat eman dutela, eta gogorazten digutela guztioi, azkenean, burruka lan gatazketan eta klase borrokak funtzionatzen duela, eutsi behartzaiola, eta azkenean, hainbeste bidegabekerien ostean, lortu dutela, beraiek, hori beraien erabakia izan da, gutxieneko akordio bat, eta gutxienez lortu dute, kaleratutako guztiak berrartzea, eta ontzat eman behar den akordio bat, bereik ontzat eman duten neurrian, baina batipat, azpimarratzekoa, erakutsi dutela berriro ere, borrokaren bitartez, gauzak lortzen direla, grebak baliagarriak direla, eta ez beste alde batzuetatik etortzen zaizkigun mezuak, ezta. Erkioa, Mikel Otero, EH Bildutik eskerrik asko, gaurkoan hemen gurekin izateagatik jakoan saioan, eta laster arte. Bale, nahi zuen arte, arte. Eta onaino gaurko saioak ere eman duena, gu egunero bezala, bihar itzuliko gara, eguneroko ordutegian, goiz iluntzeko, esan da, 9:00 gutxitatik hasi eta gaueko 10:00 bitarte horretan. Bihar arte beraz, eta ondo izan.
Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez George zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar bai online you. Bai online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Zuentzako nolako izan da? Imaginatzen dut, enpresa bezala hau dena antolatzea izan etzela eromena, ez da burua uste ikaragarri. Bai, eta gutxi gora bera purtsu bat jarratzen du izate pixka eromena. Zeren neurriak dauden bitartean, nahi ala nola, ez dituzu azkenan zure errekurtso guztiak eskura. Orduan, egon behar zara nahiko estu gauza kantolatzen. Eta, esan duzun bezala, pandemia hau izan da hori, eromena. Estresa, baina monumentala. Eta orduan ez zenekin zer egin. Galdutak ibili ginen denboraldi guztian. Gastuak oraindik jarraitzen zuten, ez? Bai elektrizitatea, mankomunitateko fakturak, alokairuak, nik gure kasuan, bai mesoneko alokairua jaitsi ziguten edo paralizatu ziguten bertan bera, ez momentuan, beste guztia pagatu behar zen. Orduan egin behar zen, bankuetara joan, dirua eskatzera. Diru hori ez dakizu